Bueno, orden, zuetako batzuiri aurreatu dizudan bezala, atzeraka pausotxo pare bat egin behar ditut gauzatxo bat bukatzeko. Transistorea ikusterakoan, ereduak ikusterakoan hiru ariketa egin genituen, moztuta, aktibo eta asetuta, eta bertara bueltatu naiz. Gero jarraitu genuen klasearekin, baina hirugarren horretan falta zitzaigun grafikan sartzea. Uste dute ariketan ez dutela eskatzen, orduan nintzen konturatu, baina garrantzitsua izan behar da. Hau galdetu dezakegu, asko gustatzen zaigu. Eta ingenieriak ere, grafikak asko ditugu gustokoa. Egoera hoxe zan. Transistoreo bagenuen eta asetu genuen pila bat. Erresistentzia honekin. Eta 20 voltiokin, hau asatzen denean, hemen daukagu, 20 zati hau, zemat? Miliamper? Berroi miliamper genituen. Hori zati beta, bagenuen hemen gau basea intensitatea asetzeko. Eta hori egin genuen 3 aldiz handiagoa. Horregatik, hau egin genuen 3 aldiz handiagoa asetuta egoteko. Hau da, intensitate honekin, hau asetzen da horrelaxe, eta hau egin genuen 3 aldiz handiagoa, eta hau mantentzen da. Zerena asetuta dago eta hau mantentzen da. Naiz eta hau mantentzen da. Orduan, egoera hortan gaude, asetasun sakonean. Eta, bueno, egoera honen puntua hau zan. 20, ken 0,2 zati hau, intensitate hau da. 39,6 miliamper, uste dut, bai? Orden, hau 20 voltio den bitartean, hemen txegongo ginen, gutxi gora bera. Hau 0,2, hemen. Hau asetuta baldin badago, ereduek direla eta, hau 0,2 baldin badago, VC zat, hor txegaude. Baina orain, bukatu dezagun, beste ariketetan egin genuena, gure bateria baldin badago tarte horretan, non mugitu behar da gure grafika. Orain arte, honek mantendu du, edo intensitatea 0, edo aktibo dagoenean mantendu du bere intensitatea, baina orain, zer gertatu behar da. Bale, hau daukagu asetuta. Intensitate honek, hemen 0,2 voltio edo bezat hori bai. Orain hau, 30 egiten baditugu, hemen gertatu behar dena da, intensitatea hau igo behar dela. Osea, 30 zati hau orain, 60 inguru. 60 inguru, bale. Arrazotxo bat daukagu hor. Bueno, posible da, konfirmatu beharko genuke, bueno, probatu dezagune, V bat baldin bada 30, IC izan behar da, 30, ken, igual jarriko dut V bat hori, ken VC sat, sati RC, kasu honetan 30, ken 0,2 ez dakit 0,2 hartu genuen edo, bosteun, hau da, 60 voltio inguru, 49,6 uste dut, miliamper. Bale, intensitatea handiagoa. Hemen gehiago erorri behar da. Jarraitzen dugu asetuta. Zein da asetasunaren baldintza? Adibidea horrela zan. Baina, posible da iguale, tensio hau igotzen badegu, igual hemen tensio bere igotzen da, eta asetasunetik ateratzen gea. Posible da. Konfirmatu dezagun. Ja, horrela egongo bagina, suposatuta asetuta gaudela, baldintza hause da. Daukagun intensitatea, zati daukagun IC zati daukagun, zati beta hau izan berko da, beta baino txikiagoa. Ia, egoera honetan, konfirmatu beharko dudala, IC hori, 49,6 miliamper. Zati IB, hemen genuen IB zala 0,48 miliamper. Hau, ateratzen da 120 inguru, 120 bat uste dut, 120 bat. Dala gure betara baino txikiagoa. Bale, orduan konfirmatu dugu, naizta bateria hau igo, hau asetatua dago oraindik. Bateria gehiago igoko balitz, intensitatea handiago, hau jarraituko zen handitzen, eta puntu batean utziko genuke asetuta gotea, baina ez da kasua. Orduan, hau 30 denean, daukagun IC, da hau, hemen. 49,6, hementxe. Eta hau, 0,2, hementxe. Eta behiratzazue, orain bateria 30 artean, horrela mugitu bergea. Beti asetuta, zala grafika hori. Eta hoxe izango zen, 3 ariketen mugimendua, edo grafikaren mugimendua hoxe izango zen. Badirudi horrela mugitzen dela eta horrela da. Kargazutzen horrela mugitu da. Baina baldintzak direla eta jarraitu beharra, hortxe geratu zegu. Bale, honekin, hau nahi nuen argitzea. Grafikoki edo zen gauza galdetu dezakegu. Ariketa bakoitzan, jarraitzakegu. Hau aldakorra,
hau aldakorra, hau ez dakiz zer, eta ondo argi izan beharko duzu transistorak egiten duena eta grafika hauek nola funtzionatzen duten jakiteko, nun mugitu. Hala ere, horren garrantzitsua denez, ariketa hau, proiektuan egin behar duzuelako, partzialan galdetu behar dugulako, orain egin behar duzue, denak ia berdina dira, gero azten zaizue, gero ez duzu gainditzen, eta berriz egiten duzue, egin dezagun beste bat. Eta gauzatxo pare berri bat, grafikoki ere irudikatu behar dugu, hemen gertatzen dena, etengailu bezala beste ariketa bat, oso antzekoa. Txartela bat edo iturritxo, potentzia bajoko iturritxo bat, berriz ematen duela gehienez intensitate hau, ematen dituela 5 voltio eta -5 voltio, digitalak, eta berdina nahi dugu LED hori piztea. Baldintza hauekin, 40 miliamperrekin, nahi dugu piztea. Honen beta tartea hause, bere VTH diodo horren VTH 2 voltio, bateria 12, osea, betiko ariketa. Diseinatu erresistentzia horiek, etengailu bezala funtzionatzeko. Diseinatu beharko dugu. Erraxena hau da. Erresistentzia hori diseinatu beharko dugu intensitatea emateko, asetuta dagoenean. Gero, asetu beharko dugu hau pila bat, 3 aldiz, asetu beharko dugu, intensitate honekin, osea, RB horrekin, eta 5 voltio horiekin, eta listo. Eta gero bera, gauza bat ezberdina. Grafikoki irudikatu behar ditugu gauzak, eta hortxe zerbait ikusi behar dugu. Venga, CRC behar dugu hemen, 40 miliamper izateko hemen, hau asetuta dagoenean. Pues, RC izan berda, ja. Daukagun tensio guzti hori, ken guzti hauetan erotzen dena, VTH, ken, hau asetuta dagoenean, VC SAT, zer hori hartuko dut, ez dut esaten o esaten badute, bajua da, VC SAT, zati nahi dugun intensitatea, LED. Eta hau egiten badugu, atera zait, 600 da pico. Non baiten egin dut, baina ez daukat hemen. Ez 600 da pico urrengoa da. Bueno, egin dezagun. 12. Ken. 2,2. Berdin, hau. Zati, 0,0 lau. 245. Omio. Erresistentzia honek balio hori behar du, hau asetuta dagoenean, asetu behar dugula, nahi dugun intensitate hori izateko. Horain hau. Bale. Intensitate hori zati beta egiten badegu, intensitate hori, hor daukaguna, zati beta, txikiena, egoera okerena horrekin data, esan, egin badut, akatsak egiteko espezialista. Bale, bai. Lasai, txegi. Ize, dala ize, hau da ize. Zati beta min egiten badegu. Hemendik atera behar dugu, hemendik sartzea behar dugun intensitatea hau justo asetzeko. Nik hori horrela esan behar dio. IB, justo asetzeko. Saturation egiteko. Hau, demagun hau da. Hemen izateko, hau. Justo puntu horretan. Gauza da, darra honek ezin duela gehiago eman. Baina guk behar dugu hau 3 aldiz handiago egitea. Ego egita egoera. Hau nahiz eta 3 aldiz handiago egin, ez dugu intensitate gehiago. Zeina adar hori asetuta dago. Bale, horren zein bada hau, ibesat. 40 miliamper, zati, beta minimoa, zema? 110. Ja. 0,0 lau, zati, 110. Mikroamperetan, 0,36 miliamper. Edo 300, da, 63 mikroamper. Hoi izango zen justu behar duguna asetzeko. Egoera okerrenean. Transistorak beta handiago baldima dauka, honek asetuago dago. Honek ere asetu behar digu. Baina, diseinatzen badegu hau honekin. Egoera okerren denako, jode egon gitezke hor mugan eta hoi ez dugu nahi. Handiago egin behar dugu hau, asetasun sakonean egoteko. Nahi dugu, baseko intensitatea, 3 aldiz hori izatea. Berdin, hori zen... Eta hori bide zen bada? 1,18.
Ez duzu esaten. Hau, bide biru. Ui ez. Bai, 1,08. 1,08. Claro, 1,08. 0, bai, hoi da diseinatzeko irizpidea. Erabaki bat. Beste urte batutan, bider lau egiten genuen, egia esan ez da zergatik, irizpide bat da. Bider bi egiten badezu ere bai, ondo gomar da, ondo basetuta gomar da, diseinu irizpide bat. Ez dago zergatirik, horrela egiten direlako. Bai, diseinatzen badezu erresistenzia honekin, jode, ez haude, alde batera, ez alde batera ez bestera hau mugan. Eta gauzak, edozein fabrikazio tolerantzia dela eta aktibo sartu daiteke, tensio hau igo, intensitate hau jeitsi, asetu ondo, zehala ere, intensitatea horren txikia da 1000 amperrekoak direla, ikustazo, txartel honek potentzia bajukoa, nahiz eta potentzia bajukoa izan, gai da 3 horiek emateko. Beraz, alde hortatik, hau ere, datu hau ez dugu erabiltzen ere, hau ere da, konfirmatzeko, hemendik azpitik gaudela. Hau egiterakoan, ateratuko balitz 6 miliamper, zer egin beharko zenukete adibidez, ez dakit, pregunta trampa bat. 6 miliamper. Pues esan dezakegu, jos, txartel honek izintu eman 6, pues, bider 3 beharrean egin behar dut bider 2. Ja, ingeniari bezala erabaki horiek. Eta RB honen arabera, diseinatu behar dugu. Nahi dugu RB. Hau denean masimoa, VI max, bost, ken 0,7, ken VB, zati intensitate hau, IB, hau ateratzen da, pues ez dakit. Bost, ken 0,7, 4,3, 4,3, zati, marko, 4,3, zati, 1,08, berdin, 3,8 kilo ohmio. Bai. Eta eriketa guztiak beti berdinak dira hauek. Baina ideia hau argi izan beharko dut, ikustazte. Honekin lortzen dugu hau. Hau egin dugu 3 aldiz gehiago eta ize ez da handitzen, izea asetuta dago adarra. Tentsioa ezin da gehiago jeitsi, negatiboa ezin da izan. Horren hemen diseinatu dugu, honekin. Hau da IB, eta hau IB zat. Listo. Grafikoki, irudikatu behar dut orain, VC eta VB. VI arabera. Laborategian ostiroskopiarekin ikusi behar duzen betela. VI. Venga, bai, ja. Bai, 12 da, ez? Emagun hau dela, bost, minus bost. Hor, ariketan bost 0 daukazue. Bost 0, baina, bueno, funtzionamendua berdina da. Bueno, barkatu, eta hau minus bost denean, hau moztuta dago, eta intensitaterik ez dago, eta itzalita dago, hori, bueno, ez dago. Zuek konfirmatu dezakezu. Hau da VI. Eta hori indikatu dezagun VB. Ez, VC. Hau, VC oso garrantzitsua. Honek esaten digu asetuta edo aktibo dagoen VC 0 bidenean, altuago baldimada, aktiboa. Oso garrantzitsua, VC. Orduen, ia esan dugu. Sarrera 5 voltio denean, hoi asetu dugu, eta hemen ditugu VC sat, 0,2 voltio. Orduen, VC, gorria, 0,2 hemen, edo ematen diguten balioa, 0,3, 0,4, 0,5, VC sat. Hau da VC. Eta gero, minus 2 denean transistoreak mozten da. Uzten dira intensitateari pasatzen, ez dituzten pasatzen. Eta intensitatearik ez bada pasatzen, 12 voltio horiek izan behar ditugu hemen.
Hau itzalita eta hemen 12 voltio. VC izan behar da 12. Orduan, itzalita dagoenean, hau 12, hemen. Unutzaino. Hau ixe da, VC. Ikustazue. Oso garrantzitsua da transistoreak kolektore tensio altuak jasatea. Hori ikusi berde gurrengo atalean. Osea, VC tensio altuak jasatea, moztuta dagoenean, garrantzitsua izan behar da. Hori dago lotuta diodoarekin. Eta, irudikatu ezagun orain, VB. Pentsatu ezagun. VB da, hemengo diodoarena. Orduan, sarrera denean bost, diodo hau on. Hau bost denean, diodo hori on, 0 zazpi. Beraz, hau sarrera denean bost. Beze esat. Hau 0 zazpi. 0,zazpi voltio. Oda, VB. Eta orain arraro egiten zaizuena, sarrera denean minus bost zen bada VB. Ezaidazue, mesedez. Sarrera denean minus bost, diodo hori moztuta dago. Orduan zen bat izango zen VB. Hemen minus bost. Hau moztuta. Minus bost, da? Minus bost. Minus bost. Hau da, VB. Vale. Aurreko ariketan, VI sarrera zan 10 minus 10. Etengai horretan, sarrera minus 10 denean, grafika honetan VB atera bezan hemen minus 10. Aurreko ariketan, Kuriositatez, hemen minus 10 atera bezan, moztuta zegoenean, minus 10. Gero egin behar dugu beste bat, minus 15. Gauza berritxoa hemen. Horregatik jarri dut ariketa. Berrikusteko, grafikoki gauzak ere bildur gabe egiteko, laborategian horrela ikusi behar dut oszilloskopioan, baina ulertu beharko dituzu ez ari den gertatzen. Osa, VC bat imada, gidatzen, bale. Gauza berria. Ez duzueko gogoratuko, noski normala da. Baina, laborategieko transistoren ezaugarriak ikusterakoan, hauxe esaten ziguten. Transistore honek laborategikoak, ez dakize, BC bosteun ez dakizein, VEB, 5 voltio esaten ziguten. VEB 5 voltio, edo VBE. Honen esan nahia da, diodo honek inbertsoan ezin duela jasan tensio altuak. Horatzen duzu diodoak diseinatzerakoan hor erdiroalen dopaketak direla eta bar, gertatu daiteke. Dopaketa handia baldin bada, eta hori izan ez da arrazoia, transistore hauek behar dute diodo oso dopatuta egotea, eta inbertsoan ezin dute jasan 5 voltio baino gehiago, inbertsoan. Kasu honetan berriz hemen begira. Mugan gaude. Honek jasaten ditu 5 voltio, baina 5 ari gara sartzen. Aurreko adibidean, minus 10. Gehiagi, eta beste bat egin behar duguna, minus 15. Proiektuan ez da behar simuladora delako, baina laborategian gertatu egiteke. Hau saestu berko da. Ezaugarri hau kontuan izan beharko dugu diseinuan, eta hau saestu berko dugu horrelaxe, tontakia bat da, egin beharko duguna, da hauxe. Kenduko ditut hauek. Hau saesteko, hauxe egin behar dugu. Diodo artezle bat ipini hor. Eta zer aldatzen du honek? Hauxe. Txartela, 5 voltio denean, diodoiek antiparaleloan daude. Ariketa bat egin genuen. Hau 5 denean, hau on, eta hau off. Osea, ez da zer aldatzen. Baina,
Hau, -5 denean, -5 denean, hau, off, baina hau, on. Claro, -5 denean, intensitate bat sartu behar zaigu horrela, ez daukala eraginik honetan, hau off dago, irekita, hau itzalita, jazta. Baina, orain, VB zen bada, -0,7. Izan beharrean, -5, VB da orain, -0,7. Diodo horri esker. Segurtasun diodoa esaten zaio horri. Laborategian ipiniko dugu, eta proiektuan ere, eskatuko dizuet jartzea. Eta arrazoi hause, -5 volt izan beharra, edo -10 izan beharren inbertsuan edo -15, beti -0,7 txartela negatiboa ematen ari denean. Vale? Segurtasun diodoa uste dela. Diodo de seguridad. Beste aplikazio bat, diodoagoen beste aplikazio bat, babesten dago transistorea. Babesten dago. Segurtasun diodoa. Diodo artezlea, diodo artezlea. Exacto. Zer, -5 denean, hau azten da gidatzen, ben intensitatea sartuko zaio, baina ez dauka batere eraginik hor. -0,7 hori nahiko da mozteko, eta ez da geisten -5. Ez gai legatzen balio horietara. Beste, egin dezakeguna txartela honek 0 voltio ematea mozteko, baina, bueno, horrela zen duke ikasiko. Hoi da. Vale. Venga, egin ditu hor, grafikoki. VB arazo ere, gauza berria, hau jartzazu teoria bezala edo gauza berria bezala. Eta orain ere beste gauza berri bat. Etengailu konfigurazio berri bat. Zerbait egin behar du. Suposatu, hau dela argi berde bat, eta gero dokagula beste gorri bat. Nahi dugu argi berdea piztea, hau 5 denean. Eta -5 denean itzaltzea. Baina bestean nahi dugu alderantziz piztea. Hau 5 denean itzaltzea, eta -5 denean piztea. Hau da, logika negatiboa baldin badaukagu, nola konfiguratu dezakegu hau. Ez tariketa, Nahiko bagenu, tensio altuekin itzaltzea diodoa, konfigurazioa bixi izan behar, eta proiektuan behar izan behar duzu, eta azterketan ere sortu daiteke, edo horrelako bat, edo horrelaseko konfigurazioa. Ia, badago hor. Ariketa bat, edo adibide bat, uste dute proiektukoak direla. Begira. Bateria, 15 voltio. Vale. Begira, itxoinez bueno, bai, horrengoz, RC, gure eretiko transistorea, gure txartela, edo askotan iturritxo bat bezala irudikatzen dut, beste batzutan txartela bezala, igual horrela jarriko dut honen. Txartel hori horrela irudikatu behar dut, V-control edo VI, eta honek ematen ditu plus minus 15 voltio. Eta RB. Begira, logika negatiboarekin nahi badegu LED bat piztea, LEDa jarri beharrean serien honekin pizteko asetutan dagoenean, jarri behar dugu horrelaxe. Paraleloan. Transistorearekin. Eta honek zer egiten du? Datuak jarriko ditut, bale? VTH, berdin 2 voltio, eta I-LED, behar dugun argia, 20 miliamperrekin. Eta horrein, ariketa bezala egingo dugu. Transistorea jarraitu behar du, eta guk horrexet diseinatu behar dugu, 15 voltiokin hau, asetzeko. Hau, asetzen denean, hemen ditugu 0,2 voltio,
beta, berreun, lareun, beta, jarri behar dut, beta, berreun, lareun da berroita mar. Vale, 15 voltekin abasatzen badegu, tensio duekago hemen. Honek indartuta hemen jarrita, pum, asetzen zaigu. Hau, asetzen bada begira. Diodo hau ez da iregatzen 2 voltiotara. Itzalita dago. Berriz, minus 15ekin hau, mozten badegu, pamba. Begira, ze sare elegantea hemendik. Diodo hori polarizatu behar zaigu honekin. Orduen piztu behar da. Elegante. Venga, diseinatu dezagun hau. Eta gero igual grafikoki ere bai, zerbait. Hau, abestu beharko genuke, ikusi dezagun gero grafikoki, venga, ja. Venga, bai. Hori ez nukan pentsatuta, baina diseinatu dezagun hau, eten gailu bezala funtzionatzeko logika negatibarekin. Venga. Hau, moztuta gonean. Moztuta gonean, diodoaren sarea hauxe da. Orduen, hemen 20 miliamper nahi baditugu, sare honetan RC izan berko da V bat, ken VTH, zati RC. Hor ez dago, orain ez dago VC sat serien. Paralelan dago, ez dago. Eta hau bai egin dago dala. 650 rumio. Listo, diseinatuta. Bai. ILED esaten diot, nahi... ILED. Eskerrik asko. Hau nahi eta egiten ditut ia erne zaudeten. Oso ondo. Ez nahi eta ez, Bale? Eta orain, zertxo behit aldatu behar zaigu asuntua. Orain bilatu dezagun IB. Ze IBek ematen digu hemen daukagun IC. Osea, setuta dagoenean, baina hori aldatu behar da. Izan behar dugun IC, konfigurazionetan ez da izan behar 20 miliamper. 20 miliamper daukagu horrelaxe. Baina setuta dagoenean, honen sarea da hau. Osea, hau daukagu, ez daukagu hau. 2 voltio beharren hemen erortzen dira 0,2. Eta orduen, I haundixo izan behar da, kalkulatu behar dut. Gauzak zehazki egiteko. IC, asetuta dagoenean, izan behar da, V bat, ken VC sat, gutxi gora bera, 0,2, 0,2, zati RC kalkulatu duguna, eta hau xe ikustazue, pixkatxo bat aldatzen da, eta atera behar da, 22,8 miliamper. IC hori daukagu, asetuta dagoenean. Moztuta dagoenean, beste hori daukagun da bitartean LED diodoan. Horrein, hau erabili behar dut betikoa diseinatzeko. CIB behar dugu. Hori justo asetzeko egoera okerrenean. Hau denean 200. Pues IC hori, zati beta min, eta min. Eta hori da, 114 mikroamper. Eta beti bezala hori 3 aldiz handiago egin behar dugu, RB diseinatzeko. IB diseinatu behar dugu 3 aldiz handiago. 341. Horrekin diseinatu behar dugu, hori sartu behar diogu. Hemen, hau asetzen dugunean, hau 0,7 orduen RB izan behar da. Eta bideak ustazu beti berdina, hemen pixkat aldatzen da, baina RB da VI max, 15, kasu honetan, ken 0,7, zati IB, irizpidea, eramakia, latzen. 42 kilometro. Listo. Eta grafikak egingo ditugu, bai igual, Venga. Bai, mesedez. Bai, hori ariketan esaten digute. Argi LED honek ematen du behar dugun argia intentsitate horrekin.
ezberdinak dira. Zeren, hau, moztuta dagonean, hemen daukazun sarea maila da hau. Baina hau, asetzen denean, maila aldatzen zaizu, 15,02 da tensioa hemen. Eta horrela da 15,2. Eta pixkatxo bat aldatzen da. Hemen duk. Hau da, ize, bai. Ez dala ize eta hile hemen ezberdina dira. Pararan daude. Osondo. Grafikak. Ja. 15 ez, daukagu. Ja. Denbora, bale. 15 eta 15. Daukagu. 15 minus 15. VI, hau VI. Jarri ezagun hori, VC. Sartu ezagun VC. Zen bada VC, sarrera denean 15. A pillar, a pillar. Sarrera denean 15, transistori hori dago asetuta, superasetuta, 3 aldiz asetuta. Orduen VC, da, 0,2, demagun 0,2 dela. VC esat. Vale. Eta moztuta dagonean, ariketa honetan hau, moztuta zegoenean, hau zen 12. Orain aldatu da. Hau, moztuta dagonean, tensio hau begira da diodoarena. Ez da igotzen 12raino, da, 2. Hemen, 2. Hemen dela, VTH. VC da, oraintxe horrelaxe. Bien. Guazen orain, VB. Hau, giratzen dagoenean, 0,7. VB, hau amagoz denean, 0,7. 0,7. Horrek jarriko dut. Eta moztuta dagoenean, hau denean minus 15, hau minus 15, hau 0, VB izango zen minus 15. Horrelaxe, minus 15 izango zen, oraintxe saiztu behar dugula. Horrelaxe, eta hau, saiztu behar dugu. Eta horrelaxe eman da, zuek erantzun beharko zenukete, hau babestu beharko genuke, horrelaxeko diodo batekin. Moztuta dagoenean, VB izaten beharrean 15, izateko minus 0,7. Listo, hemen ere behar dugu babestea. Eta ja, azkeneko gauzatxoa, legunean esan ez nuena, tontakia bat delako. Hauxe. Transistorak asetuta daudenean, ariketa hauetan eta adibide horietan, asetuta daudenean. Asetuta daudenean, hauxe betetzen da. Iz ezati, IB da, beta minimoa baino txikiagoa. Hoizan baldintza asetuta egoteko. Eta izen bat jarri behar diogu. Balion izen bat jarri behar diogu. Transistoraren beta baino txikiagoa dau, baina honi deitu behar diegu beta aparente. Euskeraz nola esaten da aparente? Beta aparente, beta jarriko diot. Gezurrezko beta. Edo, bueno, gezurrezko ere ez, dagona, baina dirudina, aparente. Beta aparente. Osea, hori ere igual galdetu dezakegu. Hori galdetzen badegu da, hori izango zen, hau, zati hau. Adibidez. Hemen, beta igual maiuskula jarriko diote. Eta izango zen, 22,8 zati 0,2.
Hogeita bi koma zortzi zati 0,3 bat. Baina, joder. 0,3 bat. Hirurogeita sei. Dala, transistorean beta baino txikiagoa. Besterik ez. Este adibide honetan, izango zen, beta A, izango zen, berrogei ez da, berrogei miliamper, zati, hau. Gutxi gona bera, berrogei, suposatzen dut, berrogei inguru. Hau baino txikiagoa, eta hau baino txikiagoa. Bueno, badakizte, transistorak egiten duena, moztu, bideotik banoa, moztu. Intensitate iturri bat bezala, edo asetu. Saetu egitezen ulertzen zergatik. Hau ezatu erut. Grafika hauetan eskatu ditzake gure bai. Tensio hau irudikatzea, intensitateak irudikatzea, baina aukera asko daude. Ernegon, Irakasgai honetan zerbait galdetzen badegu, eta ateratzen bazaizu bi ekuazio, gaizki zoazte. Zein dira, pensatzeko galderak. Ikusten dituzunak eginda eta ezin erraxa. Hoiek hor daudenak epixat estalita edo aldre bez pensatuta edo... Eta ekuazio potolo bat ateratzen bazaizu, gaizki, geldituta hasi pensatzen berriz. Transistor bipolarren, bipolar junction transistor. Junction da lotura. Bipolar junction transistor erdieroale egitura. Ja, zer gatik egiten duen hori. Dakigunarekin, erdie... egitura. Transistore hau horrelaxe da. Harriko eskor bat gutxi dopatuta, hemen kolektorean, hemen erdian base muturra dana P motatako erdieroale bat, medarra, garrantzitsua medarra izatea, nahiko dopatuta, eta hemen azpian, beste N, baina oso dopatuta. Izateko azpiko muturra. Hau da, hiru harriko eskor. Nobel saria irabazteko. Eta tengailu bezala funtzionatzeko. Hori bai, oso txikia, oso potentzia gutxi gastatu da. Hasi egiten zen pensatzen, diodo hau. Bera, ikusten dut hemen PN juntura bat, honek badirudi, horrela, hemen diodo bat daukagu, ez ba, eta B muturren artean, diodo bat, eta gero, hemen digarutza beste diodo bat. Ikusten dute? PN bat, oza, diodo bat horrelaxe alderantziz, eta horrelaxe da. Baina, konpartitzen dute B hori. Hau nire eskema da, hau zagoz liburutan ez ezerrez, abakarrik. PN azpira, PN gora. Iaz egitezen pensatzen, diodo hau, B juntura hori, moztuta dagoenean, konektatu behar dut hau lurrera, eta jarri behar dut, moztu behar dut diodo hori. Moztu behar dut. Inbertsoan jarri behar dut. Inbertsoan jarri behar dut. Ordene, hau, 0,7 baino txikiago baldin bada, hemen izan behar dugu, karga libre gabeko gune hori, hemen izan behar dugu, adibidez horrelaxe,
hemen karga negatiboak, hemen elektroiak orrutua pasatu direlako, hemen karga positiboak, eta orduen eremu elektriko bat ikusi genuen bezala, PN juntura bat horrelaxe. Moztuta dago, ja. Horregatik bakarria ikusten duzu, hemendik intensitatea zindala pasatu, honek saiestu behar du. Hala ere, ikusti dituzu polarizazioarik eta hauetan, beti gabiltza jartzen hemen bateriak eta gauzak egiteko, hau da hemen gabiltza jartzen kolektore tensio altuak. Nahiko altua gainera, baterietarako konektatzeko, hau irekitzen denean intensitatea horrela etortzeko. Osa, egoera da, hemen tensio altu horiek izan behar ditugula. Berriz, hemen 0,7 voltio baldin baditugu, eta hemen baldin baitza jartzen. Bateria horien 15 voltio, PN juntura bat berriz inbertsoan. Inbertsoan berriz. Orduen, diodo txiri ere bai, izan behar du hemen bere PN juntura. Eta hau, gutxi dopatuta dagoenez, gogoratzazue. Gutxi dopatzen genuenean, eremu elektrikoa murrizten zen, baina dimensioak handitu. Ordene, demagun, XN izango zen. XN handitzen bada, pues horrela dela, karga libre positiboak, negatiboak, eta hemen eremu elektrikoa horrela daukagu. Hau ere, off. Hau ere, off. Erantzuna. Diodo batek zergatik dago moztuta, diodo moztuta dagoenean, horrelaxeko polarizazio goera batean. Pues bi PN juntura horiek moztuta delako. Hoi galdetu dezakegu eta hau marraztu beharko duzue. Moztuta dago. Hemen VC hori aldatzen badegu, handiago egin badegu, gero eta negatiboagoa, eta hau honek jasan behar ditu tensio negatibo altuak, gutxi dopatuta dagoelako. Moztuta. Erraxa ikusteko. Guazen orain mantentzea hemeko bateria, hor daukagun bateria, eta jarri ezagun diodo martxan. Jarri ezagun diodo hori martxan. Jarri ezagun hemen intensitate bat. Jarri ezagun hori. C, B, hau lurrera, jarri ezagun azpiko diodo hori gidatzen. Intensitate bat sartu behar diogu. Osa, PN juntura hau, diodo hori martxan. Orduan hau, tensio hau igo badegu, 0,7. Desagertu da. Tarte hau desagertu da. Karga libre gabeko gune hori desagertu da, eta azten dira karga pasatzen. Osa, ez daukagu hemen karga libre daude. Hemengo elektroiak, bale, hori pasatu behar dira, hemengo elektroiak, pasatu behar dira duntza, kombinatu behar dira zulotxoekin, baina, badirudi, pasatzen direla. Irudikatu behar dut horrela, nahiz eta elkartu hor erdian zulotxoekin, suposatu ezagun karga hori pasatzen dela. Hemen elektroi bezala eta hemen zulo bezala. Bale, hori bai, hori arte badakigu. Zer gertatu zaio honi? Ezerrez. Begira, hau, nahiz eta igo gutxi igo dugu. VC hau jarraitzen dugu bateriara konektatuta, tensio altura. Honek jarraitzen du moztuta. Honek jarraitzen du, begira, Hau da, hemen karga positiboak, hemen karga negatiboak. Hemen jarraitzen dugu eremu elektriko hori izaten. Eta orain, ojo agrikultor, orain gauza berria. Eta erantzun beharko duzena. Orain arte ez dakiguna. Hemendik datorren elektroi hau, horuntza pasatzeko, egoera berezi honetan, konpartitzen duten ez diodo hauek P hori, dala oso medarra, eta gainera hemen daukagu, naizta, hoiek. Eremu elektriko hori horre egon da, moztuta, eta horren txikia elektroi hori etortzen denean, horuntza hautza pasatzeko, sentitu behar da erakarrita eremu elektriko honekin, eta hautza pasatu behar da, gauza berria.
Elektroi horiek pasatzerakoan basera, PN juntura hori ondagolako, asko, sentitu berda erakarrita eremu elektriko potolo horrekin, eta pasatu behar dira arutza. Osa, honek jarraitzen du, off egoten. Hau, on. Baina, fenomeno berria izango genuke hemen, konpartitzen dutelako P hori, oso gertu daudelako, eta eremu elektriko hori oso handia delako. Horregatik dupatzen dugu baju. Eta zenbat elektroi pasatzen dira onutza eta onutza. Osa hori posible izango zen neurtzea. Pues, 100 elektroietatik bat onutza eta 159 gora. Gaienak gora doaz. Gaienak gora. Hor sortzen da beta. Eta zergatia hause. Arutza, hemengo intensitatea oso txikia. Hau da, hemendik ateratzen den intensitatea. Ipa. IE eta IC arteko erlazioa egoera honetan, da hause, oso intensitate oso antzekoak dira. Zeren, 100 elektroietatik bakarrik bat du arutza, adibidez. Edo 200etik bat, edo 200etik bat bakarrik. Hau da, IC, da IEN IE, baina bider alfa parametro bat, alfa bat baino txikia, baina oso baten antzera. Alfa dago 0, tarte horretan. Osea, 100etik elektroi bat pasatzen bada, edo 200 elektroitik bat pasatzen bada, alfa hori da erlazioa. Egoera honetan. Gaienak gora eta pixka batzuk horrutza. Eta alfa hau gure materialak ezagutzen dituen gure lagunak eman digu. Beha, hau da, intensitate hauen arteko erlazioa. IE ateratzen da, IE bidera hau, IC ia oso antzekoak dira. Horren, aterazak egun, hemendik daukagun intensitatea, IB. Aterazak egun, bueno, egin dezagun Kirchhoff. IE. IE da, bai ez, nola egin dut hau, ez nasteko, IB gehizen, nun jarri dut alfa, argiago ikusteko. Bueno, egin dezagun. IE da alfa bider IC. Orduan, hori xe, IC jartzen badut hemen, alde batera, bat, ekartzen badut hau, ontza, minus alfa, berdin, iazpi B. Zerbait gaizki egin dut. IB... claro, markatu. Markatu, tontakia bat. IC da... IC da IE, Nastu naiz. Ez da ez. Pues ya está, hemen bakantzen badugu ez da ez. Barkatu. Hau bideoan ez da girona geratu berdan. Ez gaizki egin dut, osea, hau gaizki egin dut. IE ez da alfa bide bize. Hemen jarri beharko dut. Naztu dut. IB gehi... Bueno, IC eta IE izango zen IC zati alfa, adibidez. Eta orain bakentzen badugu IC bat, ken bat zati alfa, berdin iazpi B, eta IC hau jartzen badugu alfa azpian, alfa ken bat, ez? Izango zen, nazten ari nek berriz. Markatzazue, atzen txiki dut egin behar dugu. Zer urdu da gainera, ez?
Venga, bai. Venga, 10 minutuko atzeden aldia, eta ia zer egin dudan.